Sacra, che bontà. Diamo Andrea Hoch, Miluselen, in un memorabile sera ospita. Oggi con noi. Falta. Beharra gogoa, jolasean aritzeko, jolasean aritzeko. Hemen noski, lehiakidekin, publikoarekin. Etxekoekin ere bai, eh? Hortxe fin mundu guztia. Ilazki Serrano, gau, txalo! Pauza, gau! Zerago! Miluza biatzeko! Zerago, Ilazki. Bai. Berri zen elkarrekin topo egin. Bai, oso ondo ona izu barik be, bai. Abaita ere? Bai, bai. Atxe ditxo bat? Ona izan da, atxe den bat. Baina asko zobeta zugaz. Antxon zeieria! Ondo. Izango baitira nobedadeak ere, baina, bueno, gauza batzuk betiko moduan. Ilazki Serrano, esaterako, dizere! Gure lehiak ideak bat ezala! Gau denoi, ongi etorri! Gure lehiak ideak barik ezkara ezer! Nola, ba! Ezkerra ez zuei! Alex eta Ion, bueno, demoraldia estrainatzen aritzeaz gain, segida ematen ere ari girelako, aurreko demoraldia maieran izan zineten gurekin. Zer moduz bikote? Arki, arki. Mentxe dut ezpozik. Aurrekoan alegitik etorri zineten, gaur ere bai, edo? Bai. Alegia izaten jarraitzen dugu. Bai, hori ez aldatu. Hiru saio egin zen ituzten, aurreko demoraldia maier hartan. Bai, bit. Hau hirugarrena alegia barkatu, finaltxoren bat ere jokatuta. Gogoan duzu ez zenbat hirurekin etorri zareten ja? Euro, piliatuta. Sekretu bat kontatuko izuet, aurtengo berritasunen artean, askoz diru gehiago irabaziko duzu. Pero, jo, izuela! Freskatuko ditugu kontua galere. Aleix, ikasle, zertan? Ingenieritza mekanikoa, guain Donostin. Udan atxe den hartu dugu, dena den? Lasa, udan deskansatu. Eta ikasturtarekin batera, ingenieritza mekaniko kontuak berrartu, miluz ere bai. Oire. Lan asko, eh? Bai, bueno, ingo deuzu ze, bai. Segurko, ez. Jon, zu berriz? Ni medikuntzan jarraitzet. Eta, zemagaren urtean, amagosarrena, zemagaren azten? Bigarren urtea, oraindik ere, bueno. Oraindik amagosti igual falta. Azka itezen miluzeko mirra egiten, aldela. Ados, bikote, zorteon, eta gozatu. Dejon dizuela. Bai, alen eta irati badatoz, lehenengo eguna zuen zaneskak, ze moduz? Ondo. Indartu gogotxu? Bai. Gurekin denboraldi abiatzeko? Bai. Bueno, Maialen, kadreitako azu, irati segurarra, eta non batu zineten zuek? Bilbon. Bilbon, zer egiten? Karreran. Biologia ikasten. Biologoak, bai bat eta bai bestie, eta orain bestelako zereginetan sartuta, Maialen, eskuartean badaukazu ikarketa... Bai, doktora dutzaite, neurozientzietan Alzheimerra eta... oligoendrozitoak, proteina bat, hola. Bai, bueno, oligoendrozitoak eta bestelakoak, ez bai dira bakarrak. Irati zu zetan? Ni zientzian divulgazioan dabil. Ondo, eta nok animatu du nu, miluz ere tortzeko? Bueno, lehenengo ni, gero Maialen hori tiraka ibilik egalkarri eta hori alako batez. Bueno, erruduna irati, baina Maialen beprest, eta zein tentziorekin Maialen? Disfrutatzea eta behar dirutxo bat eramaten de. Ba, neuronak eta erne, bigote. Oso, bietorri, neskak. Eta irugan, bigotea, Aizea eta Martin, gabon, zer moduz? Ondo, bogotxu. Nondi gatoz, Aizea zu? Ametza Gazparnatik, Gazteizondon dagoen herri batik. Gazparnatik, Gazteizondon, eta Martin zu? Gazteiztik. Gazteiztik, bertatik, alegia. Elkartu apatu duzu ega Gazteizen? Bai. Ikasketa, Gaizea? Ni erizaintza ikasten du. Erizaintza ikasten ari zara non? Gazteizen. Gazteizen, bertan. Eta Martin, erne, honen karrerak izen, eta abizenak ere baditu, da? Trabatzen ez baina izen. Filosofia, politika eta ekonomia, Deuston. Hori guztia batera egiten duan, eh? Ba, oso interesgarria. Zantzuen, filosofia ez, politika ere bai. Eta jarri dazu ekonomia ere, zede, montre. Hori dana milu zen dau. Bai, noski, oso ondo batuta, zientziak, letrak, dena beharko gugulako. Aizia, zehaz morekin etorri gara milu zera? Pues bueno, disfrutatzea eta bai, dirua irabaztera. Bai, eta dirua irabaziko bagenu Martin. Zer egingo genuke? Ba, ez dakit ezagutzen bat duzuen Kutsi Kalea, Gazteizen. Kutsi Kalea? Bertan inbertitu adibidez. Inbertitu? Bai. Ekonomilaria izan da, ez da? Epe luzerako inbertsio hona da. Ea bai irabazen dugun, animo bikote zortean. Ongietorri guztio, itondo entzun, miluzeko zakuan irugarren denboraldia, zerekin abiatuko dugun. Miluzeko zakuan, trrrrr, 10.000 €! Honekin hazi! Honekin hazi! Eta zita, itzordu berezia baita gaurkoa hirugarren denboraldiaren hasera, publikoak ere alako behar zuen. Andoa ingo laguna, gaupazue, behar izuela! Aita Larramendi ikasko dago lagunak, batxi bi, veteranoak, ondo dago. Bueno, azteko, esan dugu berritasun batzuk ere izango ditugu Lamiluzen, eta azteko berritasun batzuk jokoan, bestak bestea, Izea Martin, etorri barrien lekuan, hirugarren lehiakideak zarete, Maialen eta irati behar, baina, bueno, hirugarren lekuan daudenek, erabakiko dute eurentzat, hiru proba ditugu,
zer jasoko duten. Eta aukeran bertsoa, potokumeak berreskuratuko dugu. Itzak, tribunen berrak berreskuratuko ditugu, eta ikusi-makusi bezalako jolas bat, hemen, bueno, ba, buruarekin ere ez dira ikusi izango duena. Aiza Martin, zeuentzat? Guretzat ikusi-makusi. Zeuentzat ikusi-makusi. Ikusi-makusi, ondo, Ales eta Joni, zeu pari. Aientzat, tribuaren berbak. Tribuaren berbak. Tribuaren berbak. Eta Maialen eta Irati. Bai, besterik ez dago da. Potoko, meak zeuentzat? Ze moduz, danak konforme, bai. Beharko. Bueno, beharko. Hau, sezan diguteta. Beharko. Tribuaren berbekin hasiko gara, Ales eta Jon, Emiluzeko ezinbesteko proba klasikoa. Bueno, berrituta dator, bestak beste, eun puntu jasoko dituzue taula osoa osatuta, berba bakoitzak 10 puntuko balioa izango du. Ales, berbak hauek, utxe eginda, Jonen txanda izango da. Azteko prest? Ba minutu bateko denbora. Egoera larria pasatu. Sorgina iza. Egoera larria pasatu. Sabela izea. Egoera larria pasatu? Aizeputa. Egoera larria pasatu? Aizeak saldu. Puzkerra, Azpeitian. Apaion. Aizeputa. Egoera larria pasatu? Aizeak saldu. Puzkerra, Azpeitian. Sorgina iza. Egoera larria pasatu? Aizeak saldu. Puzkerra, Azpeitian. Aizeak erabili. Apaleix. Egoera larria pasatu? Aizeak saldu. Puzkerra, Azpeitian. Aize torkia. Egoera larria pasatu. Aizeak saldu. Puzkerra, Azpeitian. Sabela aizea. No. Zentzugabea, txoriburua. Aize belatxa. Eroa. Aize putza. Leix. Egoera larria pasatu. Aizeak saldu. Puzkerra, Azpeitian. Aize polza, Eroa. Bai. Aize batera eta bestera ibili da. Jonek segida polita harrapatu du, azkenean errebotean Alexek bat zuzen erantzun da. 10 puntu bale gira! Bago! Maialen eta Irati, biologia bai? Bertxo gintza? Bertxotan aritzen zarete? Ikusi zaleak zarete? Noiz binka, bai. Bueno, oso topazako dugu, beraz. Erne, potokumeak bueltan irata miluzen. Bertxo bat izango duzue. Bertxo esklusiboa gainera. Potokume bereziak, bai. Bai. Txirritatxo, Miluzeko erredakzioko gure lagunak, berariaz demoraldi azerari jarritako bertxo bat... Parkatu, esan diate, autonomoa dela. Autonomoa da. Bertxutako lakarritator. Hortzi, aritzen da erredakzio buelta, baina bera autonomoa da, noski. Bertxo bat demoraldi berriari jarrita, esaldi amaierak eta oinak kendu ditugu, zuen lana hoi egosatzea. Bakoitzak bere hitzak izango ditugu, bort daude eta lau behar ditugu. Maialen entzat batzuk, iratiren zabesteak, hortxe. Eta guztia esan da, guazen ba? Miluzera indarrez. Badatoz. Bueltan antxonta. Ilaski. Jolas berriez eta. Diruaz. Betezaku eta. Aski. Potokumeak bueltan. Datoz. Aurretik ez bazen. Aski. Asi dadila itzen. Jolasa. Euskara utxean. Noski. Noski! Noski! Ondo, eh? Doinukena mantentzeko saia gera ere polita izan da. Bai. Ondo, bai azte gertatu den. Zuzena da, ikusi egingo dugu. Batzuk bai, ia bestiek behar genituen berbak agertuko zaizkigu. Bost ondo, bat, bi, iru, lau, bost, berrogeita bat! Repuntu! Aizako Martin, ikusi-makusi zuentzat, baina Antxon asko gustatzen zaizu ikusi-makusi. Bai, hilo batxarekin, eta ikusi-makusi, zer ikusi, bueno, ikusi-makusi katea ere, makusi umentzako katea ere hor dagoelako. Kasunetan proba da, bai. Baina ikusi-makusi... Zer ikusi? Zer ikusiko dugu? Ikusten dut telebista aurkezle bat esaterako. Zortzi, ititzen zuta salpen egiten. Nik egin gogu? Bai, begira, zortzi elementu. Claro. Taula batean agertuko gira. Erne, taula biratutakoan segundo txobatzuk izango dituzelako elementu horiek identifikatzeko. Taulak buelta mandakoan zuen lana elementu horiek dagozkien ordenean jartzea. Erne, eh? Azko zobeto bakizu asaltzen zune ikusi-makusi, nik baino. Bai, eh? Ba, bai. Zerbait egiten badaki gota? Denbora. Ikusi-makusi. Hortxe irudiak. Marrubiak, zagarra, aguakatea, anana, sandia, matxak, limoia, laranja. Ikusi ditugu?
Eta orain? Denbora izea. Limoia. Bost. Sagarra. Bi. Marrubiak. Bat. Bueno, baten. Anana. Lau. Bikain. Matxak. Sei. Laranja. Zortzi. Zer da? Aguakatea. Hiru. Sandia. Bost. Martin. Limoia. Zazpi. Sekulakoa! Martin! Betaurreko klase dira horiek. Lehen biziko saiak eran, eh? Supermanen betaurrekoak ekarri ditu. Superbotere horren jabe zinela bazenekien? Ez dakit, akaso betaurrekoak izo zera bizkarte. Bueno, erabili betaurrekoak. Bejo bizuela, egun puntu bikote, osoto! Zaila, eh? Baila. Trebeak, oso. Inizio daneta, Alexion? Bueno, ikusiko behar zenguz, eta, bueno... Aurreko demoraldian ondo moldatu zinaten. Ba, nego txuko, bueno. Aztindu gorputza, aztindu gara dugu markabailua, ere? Bai, espailatuko bizkat. Elkarlanean, beste bigotearekin noski, Alexion zuek hemen, Maialen irati bestaldean. Elkarlagundu! Ida, alegiarrak inizio gilekasunetan. Zuek ere bigote, Maialen irati bota proposamena beldurri gabe. Hortxe dituzue hiru kontzertuak, erreparatu, eta demora, hasi! Alex. Tuna bat? Estatua bat? Egan. Bai, ondo? Egazkina. Beidau. Esan duzu, eh? Zertan ari den? Egazkina. Ez da egazkina. Helikopteroa. Ez da ere. Segi. Globor estatikoa. Bai, ikain. Opaion. Itxasortzea, itxasoa. Bai. Olatua. Mareaua. Bai. Beraz? Botaka. Ez. Non? Itxasontzin mareauta. Bai, zondo? Eta bien artean egiteko hau? Bidaria. Autortxoke. Rally. Jo, nondo egin, eh? Buelta. Zirkuito bat. Osea... Zirkuito hori birri zuek... Karretan. Zuek gidarik. Bi bidari. Kopiloto. Bai. Piloto eta kopilotoa. Karretan gidari... Bueltaka. Baleko. Ondo. Zuten. Txokiak entzun eta ia, udek horri zait burure. Polita, Alex eta Ion, pilotoa, biak volanteari eutxita. Ez du guaskatuko, eh? Behasia, kotxe pilotoa. Inglesa zan, kotxe inglesa. Volante eskuinan, hori da. Ei, zuek, bikain, danak, iruro gaina pondo. Baina, eta irati, beste imeste egiteko prest? Bai, ez da? Ibintzio gile zuek kasunetan, Aizia eta Martin, bestaldean. Ondo, ari gara, puntua baditugu, gehiago behar. Hortzen ba, hortxe kontzeptuak, pentsatu ondo. Eta egin? Untxia. Inoia. Irati hasita. Matxin saltoa. Oso ondo. Jan, janari, jateko zerbait. Bai, zer da? Zistat. Ez. Pintxo muno bat, esakatu zehose. Pintxo. Gilda bat. Oso ondo. Eta elkarlanean hau. Jateko eman. Txakurra eta bere jadea. Zaindaria. Hotz. Zerbitzaria. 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 Eta bezeroa. Eta, bai. Eta, zertan ari da? Ordaintzen. Ah, ordaintzen. Jatekoa ordaintzen, no, bazkari. Bai, baina? Ez. Dirua emat, dirua, zor dirua. Tips, nola da. Tips, nola da, euskaraz? Propinak emate. Oso do! Oso do! Yes! Eta izkuntza menpera bena, Martinek, tips, nola da, eta in a restaurant, nola zaten da, ez. Bikain, eh? Ez, ondo zato zindartxu, beste iruro gaina darek esmatuta. Aiztea, Martin, zuen txanda orain, dimintzio, zori da. Hartu legu, mesez, Alexita Ion. Bestaldean, beste iruko bat osatuko da, genu. Fenomeno. Eutxigoiari, opalei, zuek ere. Iru kontzertuak gaur, denbora. Animali bat. Ez handa. Animali bat. Belea. Ontza. Ontza. Jirafa. Lepo luzea. Hori, jirafa. Lepo luzea, noski. Iarrak. Txikie, azi. Iarrak. Jan. Lentezak. Baharunak. Baharunak. Bastando. Bastando. Txapela jantzi. Txapela kendu. Txapela jantzi. Zirkoa. Magoa. Martin Magoa. Ikuslea, magoa eta ikuslea. Artu.
Ikuslek, magok karta banatu. Magok ikuslek karta troko egiten. Ta, ta ikuslea. Ondo? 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 Ba, beste aukera batzen, eh? Alexia plantea dutakoa. Magoa ikuslari karta banatzen mus partida batean, edo? Elkarrekin ari gara. Ai, ez da kontrolarik! Ja, nik magoena egiten daki eta hau agarri behira, eh? A ber, eh? A ber. Hori bakarriak egiten. Zat, gero ia ezerrez. Punto batzeu, keburentzat? Eun! Dana, hiruro gehi! Eun, eus, hiruro gehi! Eun! Bueno, eun hartzulako. Bai, bai, minik atera egitea. Ze aplikazio berri dako zuzuk telefonuen? Mi luzeko baneukan. Mi luzeko aplikazioa zuek jaitxi, eguneratu, bestak beste berrikuntzekin gatoz finalean, bebai, gurekin bat egingo duzue finalean, baina jasi jaizten, meditatzekoa. Artu dut nik. Artu duzu? Bai. Eta? Iaitxi dut. Enai azio ondino, bai. Gero erabili egin behar da, eh? Bai. Erabili gabe ez du funtzionatzen, eh? Gero batzuk, nire lagun batzuk ez edateku, eh? Bai? Bai. Denetan ikla, hau? Zabek, aplikazio hori? Ze aplikazio berri dago zuia erabiltzeko? Miluzekoa. Bale, eta bestela, Jon, eta miluzekoa zain? Fantasiko aplikazioa. Fantasiko aplikazioa. Hori da, jolas emateo? Hori da, futboleko... Partiduk eta... Fulean ligatzeko! Vale. Gero galtzen duena gafaria ordaindu kuadrillan... Vale, vale. Ligatzeko horik ez, momentuz. Ez. Ligatu! Mil luzekoan ligatzen omen da, eh? Ba, zure izen agertzen badan txapetun moduen. Erne. Eroglifiko batzuk, hau bai, ligatzeko da. Darokas batzeko. Alor Jon, lehenengo azuentzat, denpora. Norbait dabil etxearen... Indio... Indian, inguruan. Norda, inguruan. Inguruan, osondo, osondo! Irriztatu zaigu zeburuan nik erantzun zuzena, baina osondo. In letran guru hori guzten genuen. In, guru, eta guztia an. Inguruan, osondo. Indiatik gurura azkar pasata, le? Bueno, enuntziatuak ere laguntzen du. Etxearen horri tiraka. Atera guztiak, bika? Ba, bigarrena, denpora. Etxean egiten baduzu, ez da... Sia. Sia, sua. Sia. Sua ez? Sugarra. Bezkara batera. Siarra. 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 Ez da, siarra. Sua ez? Txinparta. Ez. Txinparta, sugarra. Sugarra ez, laburrau. Sugar. Sigar. Sigar. Ez? Su ez? Sigar. Sugarra bai, baina garra, kasunetan. Batzotan sua hartzen zaigu, bestatzotan garra erabiltzen dugu, eta garr hori estua da. Garra estua, u, igaitxik aldatuta garestia. Fufu, azte aurpegiak, eh? Hala, magoa truko azte ikatzen. Mogorra izan da baina, begira, hori zen, eh? Mogorra izan da baina, bueno, eta alere, hemen maukapetik, aterako ditugu. Berroi da garbuntu, ondo! Ditu bat! Bi humeren inozentzia aportuta, hori zen, eh? Eta Maialenen begirada, bai ez da? Argi eta garbi. Maitasun begirada jaso zuie Maialenen aldetik, ez zarete kontrolatu, baina bai. Bueno, neskako abeste bizuen zat, Maialen nirati. Lehenengo eroglifikoa, denpara. Azte buruan ibiltzen naiz? Bai? Tinetan. Oso, ondo. Hemen izkeran musua, pa, tintin ikusten dugu, baina zati bat behar dugu biztuta dagoena. Orduen, pa, tin, eta tin hori non dau, etanen. Pa, tinetan, osondo? Ondo erantzun da, baina esango nuke eroglifiko hau aizeari zegokiola. Eta pa, tinetan, zu hori ikan omentzara, ez da? Bai, bai, bai. Umeak entrenatzen ditut. Uau! Umeak entrenatzen. Zer, ona? Bai, matxikien. Bai, ondo, gustora. Erakustadi bat egin gozen ikut hemen, edo... Patiñak behar ditut. Bueno, urremoan ekarri. Ados? Bai. Mi luze patiñetan. Dinamikoa goa. Ba, are dinamikoa. Oso derra izango zan. Bai, helen dirati bikailenengoa, ia bigarrena, denpara. Irakasleak egin dizkizu? Kro... Bai? Zoi ezin dira. Kro bat erantzunan ezati. Kro... ACDC... Nirvana... Beste bat, beste bat? Rolling Stones... Beste bat? Kro? Nortzu tiez? Kro? Kro... Ketak. Kiz. Kro kizak. Kro kizak. Kro kizak. Kiz, taldea. Bai, horrela katu itxura, bestelako margo batzuk ere. Zarete berezik ikiz taleak. Ez.
Bueno, muxu, gana eta berroita mar puntu, rikote! Ondo! I was made for loving you, baby. Inaukerietan, agendea asko mozorrezen da horrein ikete. Aizea eta Martin, bueno, aukeran eroglifikoek patinek, aizea? Patinek. Bai, ez da. Baina eroglifikoetan be... Erori gara, bai, eh? Entzun, erogliaren berri badaku? Unik aspaldi ez ere, Uda oso ondo pasatu bai, omen du. Ina izakordatu ere egin. Ba, ni bai, lehenengo eusie. Vale. Eroglio da, programako... Bai, bai, bai. Zutabetako bat. Bueno, da, guapu, da guapuena. Guapuena. Ondo dago. Ondo ez dakit, baina ondo dago. Guapotuta etorri da. Bai, iruditzez dait. Tontuz. Aiza Martin, lehenengo eroglifikoa. Denpora. Telebistan eman dute, eh? Ka, bueno... Ontzia. Ontziko zer? Ostikada, bueno... Popa. Ez, Martin? Popa ez? Proa. Bai. Pronostikada? Pronostikoa. Pronostikoa, bizai. Itxasantzi baten aurrekaldea, proa. Eta hori enegaitxik aldatzen dugu pron eta ostikoa behien. Pronostikoa, bikain. Garri ginen, baina garrena ondo estututa. Bikain, batetik bat. Ia bigarrena, ia barra egiten dugun honekin ere, denpara. Itxita egon da. Fabrika. Fa bat erantzunan zati. Zia, fa... Fa... Venga, bekue? Arkakuxoa. Ez. Eltxo... No, eltxo. Zer da, zer da? Zia bai, aizea. Fa... Farmazia. Ba, bai. Eski ba. Fa nota. Armi, arma. Armi ez dugu behar, arma bai. Farma, gere ez zia bai. Farmazia. Betarrekoen superbotereak eta Spider-Manenak ere bai, eh? Dena ditu, Martinek. Bitik bi, egun puntu. Iazki, eta aipatu baitugu Kiss taldea. Bai. Bueno, Kiss, Queens of the Stone Age, talde handia gartzen dituen rock jaialdia da. Azkena rock! Bai. Gasteizen, bertan izan ziren. Bueno, bestea beste, eneko eta intzane. Oso ondo, plan oso na. Edizioan izan dira, eta, bueno, edariak ere izatea maitira bertan. Gurekin gogoratu die, hori da garrantzitsena. Hori da garrantzitsena, bertan izan, eta kartelo batean onako ikusi zutelako. 00 eta glutenik gabe, euskara gai. Legia, barrara gerturatu eta 00 eta glutenik gabe euskara gai petxatu zuten. Hau zer da, euskaraldiaren marketing estrategia berri bat, belarri prest, hau bizi, euskara gai, uste dut esan aizutela, eskura gai daudela, ba 00 eta glutenik gabekoa. Ba ez, euskara gai gara beti. Hau pazuek, eskerrik asko! Ondo? Zena, bo? Zono? Kanta bestezio zer? Hori hasi gara? Gatibu adibidez. Gatibu? Venga. Euritan dantzan, euritan dantzan. Kale? Kale! Bueno, da, gatibuz gozatzeko tarte hartuko dugu, orain dikeratzen zaigu, hau pazuek egindako lau guztia gatik. Txalo beroa gatiburi, eh? Eta gatiburekin, euskara gai eskura gai, komodina eta puntuak, miluzeko eskua datorreta, Alex eta Ion, lehenbizikoa zuena, Erne, honela dio. Gatibuko lagunek esana. Zein da fosforoaren ikurra? F. E? P. P. Zuzenean. P esan dute. Bai, bai. Alex eta Jon, asmatuta lehenengo letra gertuko da. Ixa, adi danok berritasuna, bokala. Askatu dezakezue, bokal bat. Askatuko dugu. A bokala zuentzat. Ba, hortxe. Eta aurrera, entzule erne! Zen bat zeu! Entzun ditugu, egira, gotak eta lanak. Iru zortzi, amabi amar. Zortzi. Esan dugu. Asmatuta betiko moduen kontsonantea. Askatzen dugu, bekasunetan eta bokal bat askatzeko aukera bebai. I. Eskuzabal bokalekin, etxekoi esan, bost erronda bakarrik ditugulako. Tita baten askatu behar direlako. Hirugarren errondara, eskuak. Hauetako zein kolore du eskinoso txoriak egoan. Laranja, urdina, morea, edo horia. Naranja. Errebotea. Eskinosoa. Urdina. Ekolita, eh. Bai, bitu.
Te batzuk bokala eskatzeko eta askatzeko aukera Maialen irati. Gatibuko lagunek esana. Askatu nahi? Maialen irati? Probatu besterik ez bada? Bai? Bai. Ea. Txoko txiki bat zara benetan maite zaitut. Hori sarduiren ahotsean? Lehenengo diskue, lehenengo disku mundiala izan zen, Aurepel. Komodina, Maialen irati osandoa, eta bigarren eskua. Zeuek, abiatuko diguzu, Denboraren arauak. Lehenengo errondan, lehenengo galdera. Zer ikusiko duzu, gaizki, presbizia baduzu. Ilun dagoena, urrutikoa, argi dagoena, gertukoa. Gertukoa. Nik ikasi dodia. Hau adinarekin eta ez da. Bai, nik ikasi dodia, zer dan hori. Erre, bokal batzuk ikus daitezen. A. A bokala. Hortxe, mordo bat. Maialen irati, aurrera egin da. Nork kolaboratu zuen Gatiburekin abesti honetan. Eta barta bat. Aukerak. Idoia Surmendi, Olat Salvador, Izaro, Neomak. Izaro. Izaro. Osondo. Erra bestia, N batzuk saritan. Beste bokal bat askatzeko aukera ere bai. I. I. Osondo. Askatu zen. Askatu ez, aurrera guaz. Vale. Venga, ba aurrera. Bai, bai. Zein koloretakoa da primeraneko emeizkia? Txuria, horia, laranja, berdea. Emeizkia. Horia, edo, txuria. Txuria. Ondo, bueno, ondo, ez primeran. Te letra, bokala geratzen dira, orain nik ere. Bokal bat. E. Hortxe, mordo bat. Eta? Ba, aurrera, beste galdera bat. Entzun hau. Bai. Maialen irati nola du izena bestiak? Brinkolako trena, Gernikako trena, Zumarragako trena, Irungo trena. Gernikako trena. Errebotea, Isa Martin. Brinkolako trena. Brinkola. Alex Jon. Irungo trena. Irungo trena. Oh! Zumarragoa bat, atera da, bokalik ez. Eta Maialen irati azken erronda, zauentzat galdera, zauek abiatu, adidanok, errebotean bebai. Nola du izen argazkiko urtegiak? Urkulu, Urrunaga, Añarbe, Uribarri, Gamboa. Komodina lortzeko azken aukera? Añarbe. Errebotea, Aize Martin? Urkulu. Errebotea, Alex Jon. Urrunaga. Azken aukera. Urrunaga. Bale. Zeta batzuk, bokal bat aukeratu. U. U. Esan duzuta. Eta saiatu beharko zinatekete? Bai. Ezin da atzera begiratu eta ezin da kontrolatu geroa. Bai, Jon. Bai. Bizitzako gogoa, abestetik. Zerto. Aizkata, Martin. Zuek, komodin faltan? Bai. Puntua baditugu. Ea balortzen dugun, eh? Animo, hirugarren eskua. Hauxe da, mi luze, niretzat. Non aurkituko ditugu, harrikurtzeko aitzuloak. Orion, Otxandion, Orozkon, edo Oñatin. Oñati. No, Lopazuek. Antxe, lemiziko lenguzuak eta. Eme batzuk piztu dira, ze bokal? A. Eta entzun? Eta buelte udan, ekatu zatoie, gaua zeru eripeide, eta... Gati buruen zein diskotako abestia da.
zugu segiko gazta da. Gabak zerueri begire, Gernikako arbola, zazpi kantoietan edo gu, ze diskotakoa? Gu. Zazpi kantoietan. Oso ondo. Dati guztaleak, eh? Ales eta Ion. Te batzuk irabazita, ba, berritasunetako bat, besteak beste, bokalak askatzeko aukera daukazuela. Zer nahi zuie? Ale, Jon. Hau xe da, mi, luze, niretzat. Ezkara saiatu oraindik, edo? Ez, oin ez. Aizia eta Martin, hirugarren errondara. Zein da Argaziko erremontista? Astarbe, Barrenetxea, Goiena edo Aberasturi? Goiena. Barrenetxea. Endika. Superfana, nahi, Barrenetxea. Ona, eh? Oh. Eta jatorra. Erre, ze bokal? Bai, oh. Opa! Honekin akaso, saia geratxo bat, saia zeak ez zigorrik ez duta. Aleix, edo Ion? Zoramen azara, Zoramen... Bai? Utsa azara... Niretzako. Niretzako. Zoramen azara, Zoramen... Utsa. Utsa zara, niretzako. Zoramen utsa zara, niretzako. Alpatu ego! Bigarreko baina lehira! Erto! Marko gailuak zein da zuzenaren aurretik adi berrunda laro gaita marreta bi komodin! Alezak eta Jonek, irurunda gaita mar komodin! Maia benek eta iratik, Aizea Martin, irurunda berro gaita mar! Puntuei dagokienez aurretik Aizea Martin, baina sare barik. Komodinak eta... Sarearekin, Alez Jon, bi komodin erabiltzeko dira, eh? Ei. Zein da zuzena, aukerak hauek, lehenengo errondan abestiak dira. Amaika kontzeptu sortzi zuzenak iru ez. Urdin, urdinak riz, gau urdinak, zure soineko urdinak, karpeta urdinak, jantzi urdina, uin urdinak astelen urdin batean, dragoi urdin bat, urdintxua, bihotz urdin. Ales eta Jon? Bihotz urdin. Gariren kantua. Gau urdinak. Kentzazpiren hau? Aizea Martin. Zure soineko urdina. Lehiotik antaldea. Ales eta Jon? Aiztuna. Astelen urdin batean. Iztu izena bestia. Astelen urdin batean, marabila. Uin urdinak. Norton eta kompainia EH Zukarra. Aizea eta Martin, iru eta iru. Urdin. Aria taldearen abestia da hori. Ales eta Jon? Jantzi urdina. Keu agirretxea kantuan. Maialen eta idati azken zuzena. Komodina. Komodina, erabili, horretarako dago. Zondo, egun da berrolena hartuntua zuentzat. Komodina, bikain erabilita. Maialen irati eta zeuek erantzuten hasi, bigarren errondan jakin nahi duguna, adi, museo izenak dira. Bonat, Artium, Ontza, Ansabere, Zumalakarregi, Santelmo, Jan Elitxagarai, Margarita Maria, Biduze, Oteizan, Autilus. Zumalakarregi. Ormaizein, hau museoa? Artium. Etxean, hau batzueta? Santelmo. Norteago parte zarrean. Zen maila, eh? Bo. Maialen irati? Ontza. Mainarian dago hau. Aizea eta Martin, museo baten izena behar dugu. Jan Elitxagarai. Arraunketa olimpikoan aditua zen, arraunlaria izan zen. Errondatik kanpo, geratu dira Aizea eta Martin. Aurrera egiteko Ales Jon zeben erantzun bat. Bi komodin dauzkazu ebe bai? Venga, komodina. Komodin bat. Nautilus, Mutrikuko naturzientzietan eta geologian oinarritutako museoa. Maialen eta irati. Oteiza. Nafarroan, Eguzkibarren.
beste komoinea ibiliko dugu. Margarita Maria, berri zen? Maialen eta Irati, tabla osatzeko aukera. Zuzen bakarra. Zein hiruretatik? Bonat. Zuzena da Bonat. Baionako museoa, baionize, besteen barroita mar, Maialen eta Irakurentzat. Eta hirugarren errondan sartuko gara, adi danok sare barik. Ia ze gertatzen den. Aizan Martin zebek erantzaten hasi, futbol zelaiak dira. Didier Deschamps, Anfield, Old Trafford, Ispaxuri, Wembley, Ilunbe, Giuseppe Meatza, Bou Bizkaia, Mendizorrotza, Ipurua, La Cesarre. Mendizorrotza. Itxein gero gabiltza, osondo? Anfield. Liverpool, irian. Ilunbe. Saskibaloi zelaia dau. Futbol zelaia baino. Aiza eta Martin? Ipurua. Armain da zelaia? Alex eta John? Old Trafford. Manchester Uniteden. Zelaia? Wembley. Galaterran, hau ere. Giuseppe Meatza. Milano, irian. Bi eta bi. Aurrera, ze bikotek egingo duen, erabakiko duen taula. Aiza Martin. Futbol zelai baten izena, beharko genuke. Didier Deschamps. Deschamps, Baionan. Azken zuzena, Alex John. La Cesarre. Non, non. Barakaldo. Bai. Badai, garri zire baina, eta berroita arpuntu gehiago aleira. Eta, erabaki zaigu taulonekin, ze bikote zailkatu den bestak beste, Alex eta John, laren da berrogei puntu. Maialen eta Irati zeiren dogeita mar. Aizea Martin, programa bizkain eginda, irun honda bat abaita Martin. Txalo, txalo, Aizea Martin, jifadores! Zeharra zer bila zik, lehen biziko erronda zora garria egin duzu, gero besten kalen menpere aritu garata. Lehen bizikoan etxera, alere, bikote, zer ma duzea sentxazio? Pozik egin dagoarekin? Bai, gustura. Bai, gozatu dugu? Bai, bai, bai. Hemenik aurrera gozatuko dugu kutxin, adibidez. Ba, seguru. Bueno, Aiza Martin, guretzate plazer bat, hirugarren denboraldi abiatu dugu, zuen moduko lehiakidekin egoti, eh? Eta hemen etxekuei sekretatxu bet, denboraldiak abiatzeko lana egoten da atzetik. Aiza Martin, eskerrik asko gurekin hartu duzuen tarte guztiagatik. Haupa zuek! Bikain! Zer gazo! Minuzen, hirugarren denboraldi abiatzen gaur. Eta final erdietara salto eginda, Alex eta Ion batetik. Arnaz ez duka, Bai. Darri ginen. Futbol zaletasunari eskerrak. Bai, eskerrak. Aritutako zarete zuek? Bai. Futbolean, alegia. Bai. Aritutakoak. Jo, zetanetan. Ni herrikon, Intxurren. Intxurren. Zelaia gogorra gainera, Arritxintxarrak. Baina aldatuta. Baina aldatu dute. Maialen iratik zuek erosoago zineten. Bai. Eskerrak ze futbol kanpotaz ez errez. Hortaz ezagigu. Bueno, biologiaz, bai, eta dena ere ezin baita. Alere, erne orain mundu guzia, sokatira datorreta, ezagutzen duzu egondo mekanika, bizi-bizi batera eta bestera ibiliko da. Beraz, erantzunak argi eta ozen eman, mesedez. Puntu gutxia horekin, ale gitarrak, zuek erantzuten lehenak. Beraz, bibikotek, hartu lekua, sokatira dagoaz. Eta denbora. Nola du izena Galagerra nahiak buru dituen musika taldeak? Bat. Oasis, zenbat ordu irauten ditu Le Manseko autolasterketa ezagunenak? Hogeita lau. Hogeita lau. Zein euskal hiriburutako auzoa da Marrak? Gasteiz. Baionakoa. Ameriketako zein herrialderi jarri zioten izena Veneziaren omenez? Venezuela. Bai. Zer postutan jokatzen du Marta San Adrián futbolariak? Defensa zentral. Aurrelaria da. Zenbat puntu irabazitzakezu gehienez eskupilotan? Hogeita bi. Hogeita bi. Zein animalia da Donostiako hiribarruko autobusaren sinboloa? Paso.
Igela, Euskal Herriko zein lurraldetan dago sarriko tapea? Bilbo. Zuberoan dago. Zein da Oñatiko biztanleen izengoitia? Pasoñatiarra. Txantxikuak dira, zein metalekin egiten da hirugarren sailkatuarentzako domina? Brontzea. Brontzearekin. Iraileko zein egunetan ospatzen da San Miguel eguna? 13. 29. Nola du izena Obelixen txakurrak? Idefix. Idefix, bai. Italiako zein hiritako taldea da Sampdoria? Paso. Genovakoa. Zenbat egun ditu 2024 urteak? 365. 366. Esaera zaharra bukatu. Gezurrak, hanka... Motz. Motz. Iepa. Zer geratzen da Nigeriari Niger kentzen badiozu? Ia. Ia. Zer herrialdetan jaio zen Stephen Hawking? Amerikako estatu batuak. Erresuma batuan jaio zen, zenbat da 56x17? Arrapatu gaitu! Zer, matematikak! Hogeita merezi! Maialen, eta iratik izaten da, lehenengo sokatira bete izaten da leku hartzeko. Bai. Eta, bueno, aproba txiki bat egiteko. Zer moduz, neskak estrenua milo zen? Ondo. Ondo, ondo. Ondo, entretenikuta. Entretenikuta hori garantzitsua da, bai. Eta oso lasa egon zari puntu aldetik eta, bai, bai. Jolasten. Eta bizar beste tarte bat, jokorako geurekin, Maialen iratia opatu ez! Moiko ez! Animo! Denbora aldia zera minuzen, naiz eta Alex eta Ionentzat, hirugarren saioa den. Hori izango da kaso, veterania puntu hori edo. Iritsi gara, bueno, denera, bigarren finala, jokatuko duzuena. Zorionak behar dizuela, txalo bero, Finalera iritsi gara, eta. Ondo! Eroso ez da? Ba, egoen bai. Horain bai? Iritsi galenean bai. Hoi da. Bueno, hirugarren saioa zenuten. Hoi da. Horreko denboraldian ere final batera sailkatu. Bai, bai, bai. Hunde hirugarren saioa zenuten irabazizan dituzten. Lekua ondo hartuta, alegia. Bai. Bueno. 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 Horain bai. Bai, guain ja lasaixo, ja bizka susta pasa dut. Urduritu nahi duzu epizka bat? Bueno, a ver. Urduritu ditu galeak. Bai, bai, bai. Erne, Alex eta Jon, gaur, mihiluzeko zakuan, jokoan, 10.000 €! Aitaren eta... Aita larramen dikazto lago lagunak! Publiko bizkaina! Publiko bizkaina! 10.000 €! Zaku Analez eta Jon, zaku eskuratzeko, gure 11koa zuzen kokatu, eta urrezko galderaren bi erantzun zuzenak beharko genituzke, baina... Erantzun zuzenak 50 € gordeko ditu, eta 11koak 1.000 € adi. Urrezko galderak bezala, horrek ere 1.000 € balio duelako. Guztia batera, zakua. Entzun, Alex Jon, finalerako prest, ezta? Bai. Zuek bakarrik ez, etxekuek be, bai. Aplikazioa jaizten hilizte detelako programo zuen. Egun ratuta daukazue. Berritasunak, berritasunak. Orain arte zuek etxean jokatu izan duzuelako finala, egin dugu apustu hau eta alaxe geratu da. Azkar. Bueno, ba, Erne, aurten, demoraldi honetan, bueno, azkar aritzea sarituko da, baina hemen platuan bezala xe, lehiakidek bezala xe zuek ere, etxean egiaztatzeko, erantzunak egiaztatzeko aukera izango duzue, beraz, baliatu hori, azkar egin, baina ondo pentsatuta, ea nork irabazten duen, animo! Alex eta Jon! Zinema zaleak? Alex bai. Nei bai, nei guztetzei bai. Gauza bat zinema da alere, eta beste bat zinemaldia. Zinemaldia, bukatu garri, Alex eta Jon, gaur finalean galdetuko duguna da, Donostia saria jaso dute zinemaldian. Denbora. Helen Mirrenek, bai edo ez? Bai. Johnny Depp. Bai. Marion Cotillard. Bai, jarri betu. Susan Sarandon. Bai. Julie Andrews. Charlize Theron. Jarri bai. Sean Penn. Sin. Isabel Huppert. Al Pacino. Vale. Gary Oldman. Vale. Dustin Hoffman. Vale. Egiaztatu egingo dugu, 11 aktore, bikain, jakin nahi duguna da, Donostia saria jaso duten. Oso ondo, 3 akats bakarrik. Helen Mirren entzede hau, tamainako. Iru. Horrek esan nahi du, bat ondo daula ez. Zitu du bat, kendu. Bai, ite du, hau. Eken duta beste bat, bai. Zitu hau. Iru.
Iru. Orduan, igual, izana, igual, obik aldatzakon, bitako magezte hau ez. Egia zapenik ez, baina segunduak bai, ondo pentsatu. Akats, gutxi dituzu eta. Eta hau gaizki, igual aurre bai ondo zen. Ondo baldin bat zen, nik uste hiru ditan daula ez. O, bai, zite dago. Zinemaldian, Donostia saria jaso dute. Aldaketa bat egin da beste bi aldaketa beharko genituzke. Juli Andrius hartze dago. Hau, abaixo zego beste bat. Bai. Hola, sin dugu, ikitabatzea zara. Isabel. Azken segundoak? Artet. Ez, sinpen ez. Jales eta Jon. Urrezko galdera. Ondo begiratu zerrendari. Aktore, zora garriak ditugu. Zerrendako bi zarrenak nortzuk diren jakin nahi dugu denbora. Bale. Ikustet Al Pacino. Eta... Zabeo. Aria da hogete. Dustin Hoffman. Susan. Bost, segundo. Zemuz? Bueno. Gaizki ez? Ez. Hiru hasieratik, eta gero jain dituen kanbiok ez dakit, zemuz, baina bueno. Fijo, zinen batekin, Ale, xamairan. Eh? Aldaketa batekin. Bai. Bai, ez da hitz, sinpen, teit. Bueno, ikusiko behar, zemuz, teit. Johnny Depp. Izan da, zinen maldian. Behin baino gehiagotan. Donostia saria ere jaso du? 2008 batean, jaso zuen aitortza, polemikapean. Berrogeita hamar euro, esan da? Eta gehiago nahi, Dustin Hoffman, bai, Donostia saria, bai? 2012an, jaso zuen saria honek. Marion Cotillard. Donostia saria dauka? Bai, eta Johnny Deppen urte berean jasoa. Cotillard besteak beste La Vie en Rose pelikulan ikustatak eguna. Editia zen egiten, oh. Zora garria. Al Pacino. Saritua zinemaldian, bai? Pasada, demora pixka bat, eh? Laurogeita amaseian. Jaso zuen aitortza. Susan Sarandon. Ze emakume. Ba. Bai, Donostia saria. Jasota. Telma eta Luiseko Luis. Ba, pelikula hori argitaratu. Eta lau urtera jaso zuen. Bueno, eta emakume guztia eta jantzia eta horrek beste danak. Berrenda berrogeita hamar euro, Alex Jo, no son do, eh? Hau ya... Afari baterako, gaurko afari aia ordainuta daukago. Doago, eh? Isabel Huppert. Berarekin izango bazan afari asko zobeto. Eta Donostia saria erakutsiko luke. New York Timesen arabera, 21. mendeko, bigarren aktore onena edo, ala izendatu zuten, 2003an jaso zuen saria. Helen Mirren. Oso aktore ezaguna. Alex, ez duzu irudikatzen? Ez, oantxe bertan ez. Sariari bai etxezaten? Hau, The Queen eta indiagoena, Helen Mirren. Oantxe bertan, ez... Bueno, ba ez diogu Donostia saririk. Ez du merezi antza. Ba ez, Errusiar jatorriko aktoreko ingelesa. Aktore handia baina ez du Donostia saririk jaso ez. Charlize Theron, hau bak izu zein dan, Alex. Hau bai. Hau bai. Irudikatu duzu. Bai. Ametxeta. Ba, Donostia sariarekin eskuetan, imaginatuko dugu. Charlize Theron, bai ezko ere muan, zuzena da? Ba, hor txakatxak, Charlize Theronek ez baitu sariri jaso, ez da Gary Oldmanek ere, Sean Pennek argi utzi duzun moduan, Alex. Bai, baita Julio Andriusek ere, hortxe lau akatsak. Bai. Bueno.
Ba, nahiko txukun. Ahi, za? Bai, ba, 350 €, Ales eta Jon, eta bikain ariketa eginda, 1000 € irabazteko aukera, urrezko galderaren erantzun bikoitz zuzena beharko egoneko erratarako, zerrendari begira nago, eta batzuk zarrati, eh? Ja. Veteranoak. Bai, dinot, bai. Nago bai zarra, bai, beste batzuk nahi di, baino zarrauek. Zarrenak, behar ditugu. Bi zarrenak. Dustin Hoffman esate baterako. Aukeratuen artean. Urrezko galderan. Bai? Dustin Hoffmanek, onden abuztuan, 87 bete zituen. Al Pacino? 1000 € probatze ditu, Al Pacinok. Bai. Mitikoa. Bai, ja nahiko zarrare bai, zeit. Hori urtekin etortzen da. Mitiko tasuna alegia. Bueno, goiti bero batzuk zarrak ikustat dutez be bai, eh? Al Pacino be bai. Alex John! 1000 € irabazteko aukera urrezko galderan. Al Pacino, erantzun zuzena da? Ja, Julian Rius! Julian Rius! Hortxe idu gale, Alex eta Jon, baina kezarik bat ere ez, denbora bi berria abiatu, eta dagoeneko 525 € bilatuta dituguta. Urrengo gehiago bikote, apalegi apazue! Etxeko iezagun azorionak etxekoari, ze gogo izan dugun zuekin ikasturtea abiatzeko! Bakerra! Bakerra! Thank you.